Gure hizkuntzaren ibilbidea ez da erraza izan, baina hemen gaude, eta nahiz eta bistan da zailtasunak baditugula, oraindik bizi da eta biziko da. Horregatik egokia iruditu zaigu 20. mendearen lehen hamarkadetan euskal kulturaren eta hizkuntzaren aldeko mugimendu kultural eta politikoa gogora ekartzea, Euskal Pizkundea. Izan ere, Euskal Herriak ordu arte inoiz ezagutu zuen gizarte mugimendu kultural eta politiko eraginkorrena bultzatu eta burutu zuten pizkundeko gizon emakume haiek. Ekintzaldi sozial eta kulturalak izan ziren gizartea ikuspegi nazionaletik eta sozialetik berritu baitzuten. Euskal Herria artikulatu eta garatu zuten gizarteari begira, euskarari eta euskal kulturari eta oro har arteei eman zieten bizitasunetik. Lan ikaragarria egin zuten euskarari prestigioa emateko. Euskarazko irakaskuntzaren oinarriak jarri zituzten. Duintasuna eman zioten ahozko literaturari. Literatura idatzia bide berriaren arrastoan abiarazi zuten. Antzerkigintza garatu zuten. Euskarazko hedabideak, prentsa eta irratia sortu eta bultzatu zuten. Arte plastikoak abangoardiakin lotu zituzten. Honek ez du amaierarik. Hori izan zen Euskal Pizkundea. Pizkundeko belaunaldi hura osatu zuten gizon emakumeak asko dira, hainbat gainera, tolosarrak, Aitzol, Uzturre, Lupe Urkiola, Labaien, Orixe. Gu gaur, ekitaldi xume honekin, Jose Mari Agirre Lizardi eta Estepan Urkiaga Lauaxeta biak omendu nahi ditugu. Biak garaikideak, biak olerkariak, jeltzaleak, abertzaleak, politikan arituak eta euskara kultur sortzaileak. Lizardi Zarautzen jaio zen 1896garren urtean eta Tolosan zendu zen 36 urterekin pneumonia batek jota. Koldo Mitxelenak idatzi zuen Lizardi euskal literaturan kasu bakartzat hartu behar zala. Bere hitzak dira sentipenak, emozioak eta ideiak estetika fin bihurtzen dira haren eskuetan. Irakurri dut bizkaitar ez den guztientzat zaila dela Lauaxetaren poesia, beraz gaur egin behar duzuten ahalegina bereziki eskertzen dizuet. Lauaxeta Laukizen jaio zen 1905 urtean. 1937garren urtean Gernika suntsitu ondoren Le Petit Giron egunkariko kazetari bati hiri suntsitua erakusten ari zela atxilotu zuten eta Gasteizen espetxeratu zuten. Garaiko Eusko Jaurlaritzako agintariak beste preso baten truke askatzen saiatu baziren ere, ekainaren 25ean, 31 urte zituela, frankistak fusilatu zuten Gasteizko Santa Isabel hilerrian. Irakurraldiari hasiera emateko, irakurriko dizuet Lauaxetaren Bide Berriak liburutik ateratako esaldia. Olerkaria barik jeltzale benetakoa nazela entzutiak atseginduko nau. Euskaraz idazten dut. Aberriaren hizkuntza dalako. Soluan atxurretan aberria goralduko nebala usto da neu, laster itxiko nuke lan hau. Horiek Lauaxetaren hitzak. Nik irakurraldi saio honi Lizardiren olerki batekin emango diot hasiera, ohar pare bat bakarrik. Hurrenkera gutxi gora behera badakizute, bestela ni adi egongo naiz, baina batek irakurtzen dunean, laster, jaiki hurrena, segidan irakurtzeko. Mikrofonorik ez mugitu, ze, saiatu, fuerte, ahoskatzen, bestela hemen tamaina ezberdineko pertsona gaude eta ibiliko gea gora eta behera. Beraz, nik Euskal Pizkundea irakurrikoet Lizardirena. Gau luzea, gau latza, gau izargabea. Nekez gendun ikusi haren azkentzea. Gauerdian hil zaigu amona gurea, esku gogortuetan dauka gurutzea. Gure sukalde zaharra, etxe pizgarria, bart lagunarte goxo, gaur bakar gorria. Lehen epela jario, orain hotz larria. Amonaren batez dezu utzi bizia. Amonaren aulkia hago sutondoan, haren ipuinikaldekik jaso gogoan, hik ez, laratzak, ez da. Ez uste gozoan geunden ta gure poza betiko da joan. Orduan, belaunikatu nintzen hauts gainera, hark gordetako sua, zu ere hil ote zera? Hautsa pitinka urratu nuan, beldur bera. Sua bizirik dago, galduak ez gera. Geroztik ari nauzu hauts zaharrak azpintzen, aiton-amon guztien ipuinak jasotzen, herriaren pitxiak magalean biltzen, ez baita hil gure herria, zutitu gaitezen. Hil ez da eta ez da hilko guk ez badugu nahi. Bizi irrika zegoen gure maitasunaren zai. Haren susper beharrez goazen nora nahi. Bizkor, urra ditzagun malkar eta zelai. Egizute nerekin aberri bidea, bildu dezagun nun nahi asaben lorea, ta gaurdanik goritu gure sukaldea. Ni nor naizen, asmatu, euskal pizkundea. Lizardiret Jan Errikur. Txerriak lardaskatuzko loidi ipuingarrian narras dut gogoa. Zere iduriz sorturiko anima garbia. Zere eskuek jantziriko soineko zuria. Jauna, ogen egin nuan. Dor atsekabe larriak sortu zituen nigan ogenak, minago baita eztizkoa baino. Beldurrez ninduzun jauna, banekialako tximist ortzirien jabe zu zeundela goian. Ta zure zigor bidezko oinaztarri larriak usterik jo dizut begi zortzia, izu-izuan. Ez zenidan jainko on horrek eguzkia jaurti. Ez zenidan uka ere berorren argia. Errukizko izpia zeneriodan artean ezin agortuzko maitasun iturri bizia. Lauaxetaren neskatxu gorrixka bati. Geure neskatxu gorrixkea, argi hutsa don goiz betea, urre dotzan artotzak, zidar dotzan errekak. Geure neskatxu gorrixkea, zertan egon eguzkitara. Dardai bizi zeure matxale, argi hori jator landara. Eguzkia don edertzale. Geure neskatxu gorrixkea, noruntz galdu intzanatan. Ene soinu zurixok, zuhaze haren bila, lilia arteko isila nastau egizu be txorixok. Argizko goiz betea, heguan eder muinoetan. Geure neskatxu gorrixkea, galdu azanat eguzkitan. Lizardiren mendi gaina, maite ditut gailurrak, argiak ez beste. Ai, hegazti banintz, gainik gain nebilke. Oi, udaberri goizez, mendiaren gailurra. Oi, haren ametsezko zorokortasuna. Zein ezkutuzko indarrez, zein atseden egarriz, zein goraio, joirainez, nakarkak higana. Egiz, maitagarriak dituk hire basoak, ez duk arnaskai bat ezilkortzen duna. Egiz, eguzkiaren lehendabiziko muinaz sortzen duk zoruaren lore ezezaguna. Nik amesten bezala ez haiz mendi gaina, goi jauregiko mahaia. Goizunen hurbilgo, egiz jaunkoaren eta handitasuna, ez dituk eta horiek sumatzen bertago. Igoi urdinaren urre lainotsupean, beheko txikikerion azkari balego. Hurren adiskide urruna, otoin mendi maitea, negar aran beltz honi kendu nazazkiok. Maite ditut gailurrak, argiak ez beste, ai, hegaztia banintz, gainik gain nebinke. Zelaietakoa Lauaxetarena. Zelaira doan neskatxa, hasia dabil loretan. Zelaira doan neskatxa, maitasun kanta kantetan. Argi daukazuz begiok, gorputza dozu liraina, abestu daigun bi biok. Abestu daigun zelaian soin horren lili-usaina, miazkaen antzo dantzan. Zelaira duan neskatxa, erliak murmur loretan, zelaira duan neskatxa, maitasun ona topetan. Dantza dantzari bedartzan, ete gara udaberrian? Hara! Txindor bi zugatzan. Txirula eta danbolina entzuten dira mendian, zerua dagon oztina. Zelaira duan neskatxa, ingumak dar-dar loretan. Zelaira duan neskatxa, maitasun deuna gordetan. Barre dagigun leunkiro, barre hauxe dan ixila. Tanbolin, habil astiro. Mendiko Xebiguna hator zelaira lora bila, lorak eta maitasuna. Zelaira duan neskatxa, hasia dabil loretan. Zelaira duan neskatxa, urre txindor bi kantetan. Zeru azpia, Lizardirena. Esan amatxo, aingerutxoak hegoa urrezko badute, zeru urdinean urre dirdira nik nola ikusten ez ote? Parre gozo bat amak eginda, haurrari hala diotsa. Behetik dakusagun urdina zeru azpia baizik ez baita. Ene ba, azpia, mutilak dio. Horren ederra delarik, nolakoxea ote da gero zerua goi alderditik? Gautu zanean, ortzi zabala bare oskarbi zegoen, ta izar argien zilar begiak haurrari par zegioten. Haur kezka oro amets eztitsu bihur ohi diran garaian, haurrak amaren bihotz-alboan berriro honela ziotsan: Zerua azpitik horren ederra delarik, amatxo maite, ai nere poza zeru gainkia ikustera ahal baningoke. Haurraren nahia zeruratu zan. Halatsu otoitz garbia. Ta aingerutxoak eska zioten Jaunari lagun berria. Eguzkiaren urrezko jaia berriro izeki izaneko, begia itxirik zeukan haurtxoak zeru azpia ikusteko. Seaskaldean, ama gaixoak otoitz egian, negarrez. Semea igoa baitzun zeruko goikia ikusi beharrez. Lauaxetaren ehiztari handia. Albistutar epari. Bai eder urten zala basora bitxidor berdez. Soinazki ordez, goiz hutsa jaurti eban lepora. Zelan joia zan haren uztatik beridin dardai. Zugatz adarrai, etxaken geldi uso ederrik. Mendiko isiltzain zaranotsua, zeuren zauriak, ziran gorriak, orru bat baino ez zan baxua. Goxa janzkitzat soinuz ganian, bai eder zala gazte garbala, errege bat zan pagodipian. Odainak deitu eutzan hodeiak, goitzak urdia, euren ausia, atsegin dabe urtzi aierlak. Ezer bakanen baten ehiztari, ortzi justiak, suzko geziak, jaurti eutxozan baso itunari. Norenak izan zan atxotz sotila? Han zetzan isilik, goiez jantzirik, atzera zana, mendiko isila. Ehiztari handi, zeure aztarra, haran ganean, uztai antzean, estu heguan goiko ostadarra. Lauaxetaren ezkontza goxa. Zaldi hotzak hasian, urkiak dardari, kanpai hotzak torrian, zuriz jantzi zadi. Neskatxa zuriz dago ezkongei polita, kopeta daukan eder jazminez hesita. Leihoan zagoz gertu, Senargaia hor dozu. Zaldi hotzak axian, inor dator larri, kanpai hotzak torrian, zuriz jantzi zadi. Estalkei zuriduna, gonantza gorria, hor dator matxasuna hegadun lilia, arin dabiltz liparrak, gordez duaz ixarrak. Zaldi hotzak axian, galdu dira urruti, kanpai hotzak torrian, zuriz jantzi zadi. Ene ama, ezkondu, ezkondu guranaz, goiz-goiz erdia dogu, enarak baduaz. Itsasua dan urdin, makalak egon ezin. Zaldi hotzak axian, inor ez da agiri. Kanpai hotzak torrian, beltzez jantzi zadi. Bultzi leihotik Lizardi. Oi lur, oi lur, oi ene lur nerea. Oi goiz eme parregosoz ernea. Arto musker mendi baserri zaharrak, ale gorriz abilduta sagarrak, oro laino ume batek estalia, urrez oro eguzkiak jantzia. Nekazari gizandi bati iduri, soroan zut, bejondeizuela zuri. Ipuin zaharrak zatozte gogora, zatozte erregin gai begizko altzora. Zure bazter urazko aberria doa zoro, ta bertan ni bultzia. Oi ene lur, baninduzu zerea, zu landu ta zuri sariz hazea. Bainan ezin, beheko behar goriak narama. Agur, zoro, sagar, mendiak. Lauaxetaren bertso zaharrak. Bizitzan, soruntzu gadixan, bihar dogunaren gauzeza. Kanteak, ardo edontziak eta maitasun baten poza. Abestu, ontzi beti haustu, maite denarekin batean. Barre egin, eta Espainiarin buin bat ostu arrats berean. Argidun beren gauza txukun, ludi honek dauzka grazian. Ederren 20 urte lerden gorputz baltzizkan diranian. Bizitzan, zorontzu gadixan, bihar dogunaren gauzeza. Kanteak, ardo edontziak eta maitasun baten poza. Xabier Lizardiren Parisko txolarrea. Txolarretxo txolarre, Paris erdikoa, Burseko iskanbila, gizon zoro batzarre, ez ote nahikoa hi izutzeko axolakabe biribila. Farol itzali baten txapel gailurrera etorri haiz txusen apur ostu bat jaten. Batetik bestera txapelaren muturrak arin dituk gaintzen. Salto banakin, begi ernaiak lurrera. Ez haiz hi makala. Begiraldi luzeegi gabe bahator behera ez alearen ordez jasotzera azala. Kafetxean bainago astiaren jabe. Zer egin hoberik, ezer ez gogarago, muinak urtu gabe zerbait halarik ere gogo jolas baizik. Leihoak lauso dira, eguraldiaren antzo. Barrenean, giroaren harira, loxustak egiten morroi mantal zuriak daude bazterrean. Begira behetik gora, berriz txolarrea. Keinuka begiak irentsi du gerora luzatzeka alea eskupeko guri bat boteaz jantziak. Parisko txolarrea, zertan naiz berezi nere herriko batez. Azalez soinarrea, barrenez bihurri, kideago zaitezten, ez dakik frantsesez. Kanpantorre xaharrean bata bezain lasai, bestea da maiztar Tuileries goitarrean. Egingo nuke bai hangoa lotsa ezetz honuntza banekar. Nonnahitar izan minez, ostera, gizona bai txori baldarra. Ahaleginak eginaz bebil handik hona, etxez kanpora beti duk baserritarra. Labur, nere burua Parisen ikusiz, hain lotu ta arlote, otoi nizun zerua, zehatz adieraziz, gizon baino nahiago nukela txolarre. Lauaxetaren etxe hori. Oilarren zilarrezko turutak goxaran bidietiz jatorzak. Lotan zagozan hegal zuriok, hotsez bete egixube lerdiok. Etxeñoi, goxaldeko bakian, ederrenago aretz kartian. Garitzetan dardaiz dok argia, ta urrezko euritan jagok mendia. Iturri baten xirula hotzak, musker-musker jaukezak artotzak. Etxeñoi, egurdiko bakian, ederrenago areitz artian. Ikusezinak dozan gotzonak, joten juezak amets kanpaiak. Gabaren begia dokan urdin, egoertzi otoirik egon ezin. Etxeñoi, gabaro argitsuan, ederrenago areitz artian. Lizardiren otartxo hutsa. Zumezko otartxoa, bazterrean hutsik, noizdanik gaixoa, ez duzu lorerik. Udaberriero bazenkustan ikus, loreontzin aro, zergatik gaur hain huts? Mendian ari da kukua kantari, basoa eta itzala elkarren maitari. Mitxeletak hilkor ezik beren ustez, badabiltza han ta hor lur apaindu gainez. Zumezko otarñoa, udaberrian izan, ta nola gaixoa zaude bazterrean? Jun baita betiko jun aitaren poza, loreak biltzeko ez izaki gauza. Beso biguin haiek gogortu baitziran ta itzali begiek gau etengabean. Zumezko otartxoa, erraidazu, arren, huts duzun ondoa. Ez ote bederen loreño bat ahaztu zure sabelean. Aita dadin poztu bere negarrean. Hondar ximelenik gabe zen otarra, jaso dut geldirik, ari dut negarra. Geroztik, inoizka, hurbiltzen natzaio, begira nagoka, begira, luzaro. Ta sarri, gogoan iduritu bizi, lore bat, ondoan eginik dut mami. Lore bat, gorria, mardul, heze, beti. Herts ezin zauria odolezko iduri. Oroitzezko lore, laztan bihotzeko, itzali den nere izarrarentzako. Lauaxetaren orainko maitariak. Bide luzez lagun izan naut ilargi, baino hirekin urik baratzan ez zagok. Zilarrezko bitxa zaldiak jarriok, eta lora artean dana dok barre irri. Egun trukez goxak jaukokan saneurri, urre duket bati antza kendu dautsok. Ozin ertzan lokiz jagokan zalditxok osorik edan hau. Hor jatork hortz argi. Erroma alai baten zaldino gogorra. Azkar mendi horreik igaro egixak, hoztu jaguk ba gabaren altxorra. Irritz eta jauskaz goxaren bidetan neure julen etxuk, dizdiz bekusasak lau ilargi zuri, eure zangopetan. Xabier Lizardiren Agur poematxoa, 1930garren urtean egina. Adiskide kuttun, lagun zorigabe, azpildu gabeko bihotzaren jabe, onerako zabal ederrak zubera, atorkit onuzki gaur oroimenera. Elkar ordainaren ezti berdinaka, behin ta berriz uka maitasunak baitik. Ta ez eskain bizitzak behazuna baizik, aldegina haiz urrun lagun bihotz bera, ardi mugaz haruntz erbeste itzalera. Adiskide laztan, ehun bider gaxoa, gogapenak elkar bilari meheñoa, beinola zait eten adi jauregia, jabe dituk geroz gaua ta nahasia. Irudimena uan giharra joria, bainan ega baldar baitabil txoria, lurrera beharka zauri doanean, horren antzo zin hark ohi maizenean, odoleri batek ezetua iduri, beltz ikusbera uan, izukoi urduri. Gaberik gabeen gaupean baiago, gaztetzaro ogitik jakiden ninduken, honen onginahia ez baituk sinisten. Ai, nik ahal banezaik, nik ahal ez diago, loak arbasoan ilargia baino, ene oihu hau sar bihotz ileraino. Ene oihu hau sar ta bihotza biztu, ta itzal jauregian giz argia izetu. Ezin ahal baledi jaun errukiorra, barkatu zaiozu zizukean zorra, ta argia berrian ikus ahal nezake lauso ezinezko adiaren jabe, ta ahal bezat jaun, otoi, besarka negarrez, beste inon ez hainbat negarra dan emez. Lauaxetaren burtzaina. Bedar ezez burdila, arrats honen usaina, hain xamur abestia, norantz zuaz burtzaina? Latx hasia kantari, eta zumak dantzari. Landa zabalen jaunoi, burdi horrek darua, bidezko kirrinkaz, zelaiko jentz osua. Bedar ezetz burdila, arrats honen usaina, hain xamur abestia, norantz zuaz burtzaina? Lerdiak ez bihotzik, ezta arratsak saminik. Zeuri adi neskatxak, itxi dabe biharra. Akulu horren puntan, diz-diz dokuzu izarra? Bedar ezez burdila, arrats honen usaina, hain xamur abestia, norantz zuaz burtzaina? Gorri daukez gingilak, idi jon burkoialak, landa zabalen jaunoi, gentzaz burdi astuna, kirrinkaz badarozu neskatxen maittasuna. Bedar ezez burdila, arrats honen usaina, hain xamur abestia, norantz zuaz burtzaina? Bihotzean min dut hileta heresi Lizardirena. Amona zanaren ehortz egunean. Bihotzean min dut min hetsia, negar isila darion mina. Amonatxo bat non gaur enarak etorri garaiez aldegina. Eguzkirik ez dute leihotan zapiak, haur jolasik ez dago gaur zure kalean. Hodeiek litx urratu, itsasoak orro. Gizadi bat geldirik gero bat-batean, hots, hots, bizion oinok. Errezka bi gizonek argizai horiak, gorputza lau bilobok, atzetik andreak. Ai ene, lor arin hau zein dudan larria, besoek ez lan arren, bihotzak nekeak. Hots, hots, bizion oinok. Mendea ia betea ta hain ilaun gorputz xahar. Bezak gogoa goien hi bezain arina, ta bezat nik nerea, dei nazatenean, ezin itzal argiruntz hegatzeko dina. Hots, hots, bizion oinok. Orain, 60 urte, kale pozgabeok eguzkiak zitun ta zure haur jolasak alaitzen. Gaur, harriak ere baitira itzal. Nork lekuskez ikusi urte urdin higesak. Hots, hots, bizion oinok. Egun zaharrak joan ta berriak etorri. Gaur poz, bihar oinaze, noiz burni, noiz zilar, zenbaitek hondamendi baituten katea, lore sorta bekizu goi muinoak zehar. Hots, hots, bizion oinok. Ordubete luzea igaro zan, noizbait berriro lor ilauna besoek. Hurrena, muino baten gainean ur isil bat arki. Ozoinaze kateak hemendik etena. Hots, hots, bizion oinok. Ohl bat jaso ta ikusi dut muxu ximela, parreantxa bizirik balirau bezala. Hots, hots, lera di, bihotz. Ordun, ixar bat biztu du nire gau beltzak. Begioi, malko isil bat dardarka darite. Noizbait itxarokabi bihur dan bihotzak. Hots, Hots, jauzika bihotz. Agur, oihuka dio, gorputz ximur maite. Agur, amonatxoa, egun handira arte. Bihotzean min dut, min hetsia, zotinik gabeko negar mina. Alatsu txoriak, uda ondoz, negua du galazti ezina. 1930. Espetxekuarena. Lauaxetarena. Artalarreatar Miren Teresari. Itsaso horren narru nabarra pantera batena dirudi. Espetxeko atezain zaharra itxinagik goixeko vidari. Tori giltzok, urrezko biltzok, ta bete egikek itsas mina. Axioin hegal puntan daukok inok txastaubako lurrina. Noiz arte lagako nauk aske zidarrezko itsaso zabalan. Askeaz gura dokan arte goiz ederroi maite dagian. Neure matiaren oinotsak urre txindor hori ago isilik, bide argietaz jatortzak, atezaina aske laganagik. Tori giltzok, urrezko giltzok, maitasuna jabilk landetan, esku zurian muinegiok, eta laztan bat begietan. Maitasun pozgarri horrentzat aske nabilkek lerrartian, zintzoro maite dagilanentzat, giltzik etxagok espetxian. Aberri amaren negarra, neugana jatork mendietatik. Espetxeko atezain zarra, behin soilik aske nagalagik. Agur giltzok, urrezko giltzok, guda hotxak dozak landetan. Arren, itxi ondo atiok eta galdu zateze uinetan. Baina, aberri ama aldezteko ez nauk itxiko kate barik, heure herri horri askatzeko, etxaik hiriko espetxerik. Xabier Lizardiren Zuhaitz etzana. Zuhaitz bat, urtezua, lurrea botea. Zarra izanagatik, bazun hark, osasun betea. Ondoan, horra agiri, zornak ezotua. Aizkora ankerraren ebaki, sarri berritua. Erorkoa bigundu beharrez hautsiak, adarretatik zenbait lur urratuan josiak. Goruntz, luze-luzerik gainerantzekoak. Otoi, erruki bekiela zeruko jainkoak. Zuhaitz lagunak begira agozkik isilik, erroak dardarati, adaburua geldirik. Lurra nahi gabe zegok, haizea zinkuruz. Txoriak, urrun, aldeginik, izuaren izuz. Arbaso pakezale agurgarri horrek, inorentzat ongi nahia besterik izan ez dek. Betidanik, eskale labur, emaile eder. Hire bizi guzian, txarkeri bat al duk ager? Eskatu? Haizeari, laztan bat oskiro. Txoriari, kanta zezala goizean eztiro. Andre lurrari, zertxo? Ezegaitz antxo bat. Zer eskaturik ez duan, soilki gizonarentzat. Eman, ordea, txoriari, abaroa. Haize adiskideari, hots eztirik nun joa, lurrari, bustibide eta zimarki gaia. Har berberak, arki ditek higan babes alaia. Ta gizonari? Gehien horrexek irizor. Hari hainbat hik emanik, ez zegok inun inor. Hire itzala,. Hire egurra. Hire edergarria. Ta arnairik hartu ala? Gizonaren zatia. Azpian duk ikusi haren gorabehera. Haurtzaroan jolasti, mutiletan amets bera. Lan izerdiak eta ondo atsedena. Ile urdintze ta aguretzea, ta azkenik, azkena. Bitartean, zuraren biribilkietan hainbat mende esku sendoaz idazten jardukan. 11 aldiz lurpera gizonek gizona. Zuhaitza, bizkor, beti ere zeukan jaun onak. Izadiari zizkiok kendu ahala ken, haren irentsi beharra ez dik ezerk asetzen. Larreko zezena, oihaneko basauntza, hodeietako txoriak, oro gizonak ehiza. Azkenik, behatu duk zuhaitz zaharraz ere. Jauregi bat eraikitzeko zutikako ta habe. Belarpeko txuloak kilkerrak bai eder, baina gizontxoa, alegia, ez izakik kilker. Ta han, datorkik behinola, eskuan aizkoraz. Zitalak nahi hau eratsi, burrukak koldar bidez. Hark, jota hik, ezin baituk burua geriza. Amildu haiz goitik, atereaz lertu hots gaitza. Idiak hor, kate bat lotu dik, hitzaiak. Zerrak, ozen, urrundik, irrika dizkik erraiak. Lurra eta biok, elkarri munka zaudete. Hain adiskide zaharrek azken agurra baineke. Ba hara makete, eraman, zuhaitz eroria. Errukia garaituz, betor, nere koikeria. Ba hara makete, eraman. Bestela, mendia, ezpainikek gehiago begiaren pozgarria. Lauaxetaren Narkis. Ja jai, goiz habil alai, bilosik, nurantzua mutil. Altzapeko iturri gardenak bere txirulak jotzen jozak, sugar hutsetan bere inpipil. Ja jai, goiz habil alai, lamin batza jagok uretan. Goixeko axeozkirriak dantzan dabiltza liliak, zenbat ispilu zidarretan. Ja jai, goiz habil alai, ur garbian ene begillok, ta lorak euren nini barnan, narkis, jausi barik errekan, soinoi argilenak baitok, ja jai, goiz habil alai. Iturri txirulak hotxetan, begiotan zer daukak mutil, muino gainetan beren pipil, lorarik ederrena uretan, ja jai, goiz habil alai. Xabier Lizardiren Bizialo. Otsail erdi. Egur hezearen kea goiak du kolore. Egunaren atariruntz zauri bat, gordina, odol beharrean urre. Sakoneko lainoz gora, tontorrak elurrez. Itsasoa iduri, ametsezko ontziez. Ta bidertzean ez marrubi, ez belar gizenik, otalorea bakanka, goiztxo karraxika udaberriari deika. Hor pago bat lerden aski, igazko apaingarriak, gaur orbel gorriak, oso jaregin nahi ezik. Nola baitute ohi neskazar ezin hetsiak. Ta hosto bakandu sasian, kari bat, huts urratua. Arru behetik errekak hots, euriteak bulartua. Basora noa, han, hor, goldiozko ohean joan elurte gaitzaren hondarrak nabari. Kabidun uxoak ala. Emazte zuhurraren zapiak iduri. Haritzak ehundaka, aier zaizkio goiari. Argi lehenenkia egarri baitute, harako urrezko zauria izanik iturri. Horregatik daude luze-luze eginik, artean oinak ilunik. Azken arpasta begiez, udaberrirako hornitzen biziez. O, zein naizen eder loa, heriotzaren anaitzakoa, bizitzazko ur loa. Xabier Lizardiren Sagar lore. Lore hil bete. Anitz egunez ez gera alaitu lurtarrok. Goien sar egin baitu eurik eguzki giltzapean. Jaun orail eder, legorteen aita, katez loturik egona baita hodei bustien sabelean. Gaur horra agiri, tarteka urdina. Zor zait barruan larrera mina, ta aspaldi ez da mendialdi. Bete ditzadan argiz begiok, eten zain gihar lotuegiok, bularra asetuz noan geldi. Badut zalantza zein giro izaki, hotzaren ahala danen zebaki, ikus ez baitut udaberri. Baina bat batez gain behera maldan montxo zuri bat. Elurrez al da lore ote, ahalik gerri. Hari beltz oker nahasi sareak ehundaka atzitu ditu loreak, elur malutak, mitxeletak, itxoin, txori bat zehar hegaka dabil, kabikai lorrez esaka, gaur dira gure maite bestak. Sagasti berri, sagasti zuri, inguma atsegin tokia iduri elur harien geldia. Ezin urruzko txingor ugari, azpigizenean duk nabari zelai bitxizko loreria. Zertan uda lehen dan igertzeko, begi ber diot bide ertzeko pago pertsenta gazteari. Ta ikus orbelez den erantzia, ta apaingarri berriez jantzia baso zabalen aitzindari. Zertan behar du jakin itzala, pagadiaren ume jaukala, neskak koskortzen ari al den? Kilkel horrekari arloteak neurtiz ozenak ditun boteak lurrezko jauregi atean? Bego tximirriten hegaketa, beude marrubi loreak, eta hirusta zaila ere bego. Dantzari talde bakotiarrak nahaspil soroan zuri baldarrak esku goituan ontzia ardo. Ene begiok, ez zo besteri. Bide ertz honetan nadin eseri, hiri begira sagastia. Sagasti gazte, sagasti zuri, inguma atsegin tokia iduri, elurte harian geldia. Txuriaz nahasi, pipil gurien ler gabe lore zabal zorien gorrixka. Nabari duk sarri odol tantoak antzo. Begira, erditze baten aztarnak dira. Bizi erditze zoragarri. Ibil txoriok ta kanta alaiki. Negua gurea hila da baiki. Lurra soil baitago elurrez. Oro dezaken eskunaroak erein baititu zuhaitz soroak ogi berriaren apurrez. Bekik hiretzat oihu alai hau, sagasti, hiretzat bereizki baiau jaiez jantzi zorna berriak. Bizitza duk agiri garretan, bizitza ler berri adarretan. Higandik sorto gea udaberriak. Urte giroak, Lizardirenak, urte giroak ene begian baso itzal uzta-uzta. Urrunduk, sagasti berri, lorea, harizti, urrunago elurtea. Gailurrera igoa dugu iguzkia, nondik jaurtiko zutago geizia. Begi ogeak nor sakon askiak gainez ez dakien haren argiak? Uda, mendiak, hau eguerdi, ta urrezko opor aro ta abaro aldi. Urdibide bakan ibil ertzetan, masusta sasia dago loretan. Hango kiskal beharra, hango marmarra, Hego begi izaki ta haizeak garra. Irakin diraki, beroz ez ezik, erleen hegoek jota nahasirik. Arru betik ez dator gaur ur hotsik. Txoriak abaroetan isilik. Goiz jardun bakarrez hetsi baitute. Egunean daude zuhaitzak ere. Sagarrak eskuan ditu igaliak eguzki erregeri eskainiak. Geldiak gizendu, egonak goza, nagiak noizbait jaulkiaraz bitza. Beroak zapalduta datza oro, bizidun, landare, haitz eta soro. Muskerra eta artoa dagotzu soilki, eguzki gorritan ezin izerdi. Negu zuntzi lirain, laino gainean, txindoki orain agokita aurrean. Goriak astundu tantai harrizko, beheari inoiz baino errotuago. Beste erpin musker bat hor baita agiri. Maldan gora, zaizka zuhaitzak geldi. Oker, atzestuka, lurrari itsatsi, mendizale makal unatu iduri. Zigor hontaz, uda, ba al duk aterpe? Hara zuzen nazak, luzatu gabe. Leihoak itxitako jauregia, basoak iduri, lo nagusia, baina badu norbait zoragarria, bidazti zai eder, bai alegia. Begira non dedan aterpea zai, gorputza sotila, betartea arrai. Itzal, basoren ume jauk ahal, xaloagorik ezin ahal, beltxeran begi bai azal. Itzal, itzal, sar naun geldixe, taupaka bihotza, har maite zotoi lerregin arrotza. Oihal ilaun batez legortu didan bekokia. Gero aldamenean, atzaidan eseri andereño hotsan. Ta hain, zein gozo gauden ahopekotan. Atsederaren eliz, zutoin bete, hosto pilota izar izunak habe. Ta hi bertan oihaneko jaupaleme. Gurin gure lurrak lurrun jario, urre urtuzko jasak baitaragio. Euri gori hortaz basoa aterri. Gauden, bada, maite basoan geldi. Zuhaitz tartetandiko urre nabarra, bezagun udaren bitxi bakarra. Begoz hemendik ateire ederkiak, har bitzate bestek laztan goriak. Nik hireak nahiago oihaneko itzal, ez baitine egiten odola kiskal. Uda, gar zoragarri, suzko itsaso, untzi geriza hontan nahi haut igaro. Hondar gorri azaro lehena Lizardi. Uda suzko itsaso baitut ibili, gerizpe atsegin bat nuela untzi, ondoaz legorra jo dit emeki, ondarreta bat dut soil eta gorri. Itsasoak bai baitu urrun ertzean, urregorizko bide goenean, legor bat odolu txinularrean, eguzki nondik sar atsedenean. Aingura buta dut, aingura bota dut arratsaldean, oina dut ezarri udazkenean. Berriro igo nauzu ene mendira, oroigarri zaharrei maitez begira, andre lurrak jaulki ditu igaliak, zurbil dauka aurpegia itzal begiak. Gurdibide bakan ibili ertzetan, huntza dago oraindik nagi loretan. Hor hemenka lore zimel gainetan, ingumak ari gozo miazketan. Mitxeleta gorri zarpilegoak, maitatzeka atsotu diranetakoak. Kemenak huts eta nekez bainoa, zalantza iut zahartu naizelakoa. Udazkenak ahulagotzen dit hatsa, orbelak ozenagotzen dit oin hotsa, aldapak larriagotzen bihotza. Lehenetan ez bezain hautsia natza. Arru bera itzuli nago, isurkia basoz ta garoz jantzia, noizbait orlegi, gaur nabar basoa, tarteka gorri garoa. Beste gain erpin bat bazan agiri lehen heze. Gaur burnimeatz iduri, lurraren azala erdoitua da, hala dut odola begietara. Haizea dabil busti zetatia, lurrari daragio hots negartia. Larreko xornorro ozenen zantzurik ez da inon, aspaldidanik isil zen olerkari jaun kilkerra, haiztian alper eder den txiltxarra. Ta zuek nora, txoriok, saldoka zoazte iraduz urrundu beharka? Adiskide urretxindor hil zaizute ta haren hilkizunetara hegoak ikara berandu beldurrak al zaramate? Oi, zein dan ituna behera behar hau, nik ez nahi eguna bihurtzerik gau. Giroen argia galtzerakoan, lehen oihartzuna dut ozen gogoan. Hiru giro izanok nik dei ta hatozte, nork zeren saria ekar dazute. Batak itxaro, besteak berpizte, hirugarrenak bizitza indar bete. Oro behar zaitute ene bihotzak, lehen min baidamada neurtitz zaharren hotsak. Negu, ikus bezat jauna behin ta berriro otalore ezinegona. Udaberri, bekusat sagazti gazte lur giro udalen sortoge dana. Ikus bitzat harako hirusta sailak, eskuan ditutela ardo txanbilak. Entzun bezat inoizko olerkaria, zelaian baitzun lur jauregia. Uda, jain komuño gainetara baino lehen, ederra baita bizia, urrezko itsaso belbit urduria, itzaldu dada laguntzaile lerden. Udazken, ta udazken atxarreko goiz batean, esnatu nadi jainkozko betean. Lauaxetaren itzlapurra. Zortzi arraunlari barruban, zidar hutsezko arraun miak. Izlapurren nagusi jaunak ontzi zuria arin eroian. Nok lekian haren kantea, dantza eraiteko isurdian. Kanta hori dantzun neskea, bati dago lilura leunai. Itsasuan dira izpiak, zenbat uso itzal goiz argian. Izlapurren nagusi jaunak ontzi zuria arin eroian. Kaia maite dozu neskatxa, dizdizko tantaz dozuz oinak. Gorputz eder horren bekatsa nabaitzen dabe uhin urdinak. Zortzi arraunlari barruban, noruntz ete dua itsasontzia. Axioi, putzegik ehunetan iradudok ba goiz garbia. Abestiz datorren ontzian, ura bare, ortzia oztin. Abestiz datorren ontzian, nor aldendu daiteken urrin. Ekin, arraunlari gaztiok, orain agertu zeben ala. Zidar hutsezko arraun miok, ebai begile, itsas zabala. Axoialak hasi handuaz, ta onduan dantzan arrainak. Izlapurren kanta leunakaz baretzen dira, uhin urdinak. Ontzi puntan nagusi jauna, zein arin itsasontzia joian. Urrunan zan barre leunena, eta inor ez zan kai gainean. Lauaxetaren kanta arina. Edanak, busti begiztaz Espainiak, edermin, betiko mozkortu nedin. Gauza danetan dakusat barre eta kanten prizea, baiuat, soin gazte honen lorea. Ez zunik edan daidan neurri barik, oindino soin honek munmuina dino. Harinka duaz urtiak, baina pitxerra beti on, gaztiak, Espainiak legor ez egon. Mozkorra gabaren azken altxorra, bizitzak ostuten dauztat jorralak, baina neure laguna di. Gaztaro hau galtzekuan, gal bedi, edontzi baten kolkuan. Itsastar gazte bati Lauaxetarena. A itsastar lerdena, begi urdin zana, jun jakun iparredurretara. A itsastar lerdena, soloi hau bezan itsasertzian, ta sartu euzan berein landara. Ur ta lur zale ziran begiak, pozik eukozan baratz ganian, noiz sortuko be lili argixak. A itsastar lerdena, maiatzik leunena loren lekatara mozu samurrez heldu zanian, A itsastar lerdena, juñakun ipar edurretara. Amaiur gaztelu baltza Lauaxetarena. Amaiur gaztelu baltz hori, 200 gudari oro sumin. Zaintzen zaituben zaldun onak, Naparra aldez egin dabe zin. Iskilu gorriz zenbat gazte bildurbako menditar lerden. Eta horreik, jatsu jaun horreik, Javierreko zaldun guren. Ikurrin bat, kate talili, torre egokian zabal dago. Bera salduko daun semerik, mendi honetan ez da jaio. Amaiurko atezain horrek zidar turutaz oihu egik. Baztan ibarran zenbat etsai, arrotz gabe ez dago mendirik. Heziturik Amaiur dauko Mirandako konde espainiarrak. Horreik bai burnizko janzkiak ta urrezko ezpata sagarrak. Berekin dator, bai berekin, Leringo eto horren semia. Txakur txarrak jango halabe Erribako zaldun dongia. Goiko aldetik hasten dira subaga hotzez. Horma konkretan zenbat zurgu eta gezi zorrotzak airez. Baina torrean zabal dabil ikurrin bat, kate talili. Nok zapaldu ete dagikez 200 gudari orok zoli. Amaiurko gaztelu baltza, jausi jatzuz torre gotiak. Baina arrotza, ez zadi geldu, napar seme dira guztiak. Harresi gorri, zubi hausi, zein gitxi diran zaldun horreik. Erio, zamurrino zakile, aberri min baitabiltz eureik. Mirandako konde gaizto horrek, jo egixuz zidar turutak. Ikurrin bat, kate talili, ez dau laztanduko axeak. 200 gudari oso sumin, gaztelupian dagoz hilik. Ordutik hona zenbat laino, Naparruan ez da aberririk. Asaba zaharren baratza, Xabier Lizardirena. Asaba zaharren baratza, huntzadun hormek hesia eguzkiak lehen maitea. Hotzaldi zoro baten itzuli, joka nagokik atea. Joka nagokik atea, ate gorri zurezkoa, euri zaharrek usteldua, marraskiloek bide bihurri dirdaitsuez apaindua. Bai, banun amona xahar bat, zazpi begiko baratzei deadarkari iaioa, marrubilapur nekusanetan, bizi ote dut gaixoa. Sar eta zuhaitz jantziak, urrats bat egin ta adar huts, oroipen txoriez zeunden beterik, ni ikus ta bat-batean hegoei eragin ziten. Nigana datoz, nahasian, adiskide min maiteak, barru muineko gauean, su itzalitako zaharra gar gorri dabil ta bihur nahiean. Belar gaiztoak jan ditu nire bidexka ezkutuak. Ale bakanak dakartzi bide gaineko mahastiak eta ortziak deitu du iguzki. Urte joanen zitala, zuek zarpildu itzalia, lehenera nork lekardake? Zabal naroa, nuen baratza, gaur hain estu, gaur hain gabe. Baratzerdian dut arki, amona, alderoko dator, begi galduak noranahi, heriotzak dakar besalagun,. Bere buruaz ez baita gai. Amona, zatozkit otoi, biloba laztan ezazu, esan zazu biloba. Hitz hori soilki zaharrak dit ondu, ardoa oindun bezala. Biraka hasi zan, dei ta dei, aita dei ta ama, haurtzaroko lurrak irentsi lagunak. Zaharrez birrumetu danez gero, menbeko darabil lehenak. Errukarri, lausorik du gizargia begietan, nonahi aldiaren sitsa, zuka, zoroki, mintza zitzaidan zaldun arrotza bainintzan. Laztandu dut, bera, harrituta, begi-begira dagokit, gero geldiro, nor zaitut? Euskaraz hark niri galdegina gogoan besterik ez dut. Nire begien sus zutu nahiz bereak diotsat, biloba nauzu, zaharrena, zure marrubi gorriak inoiz ostutzen ohi nituena. Oroi ote? Begietan zalantza dut tximistarik iragan zuelako. Burua igurtzi zidan astiro, esana zu, gaixoa. Ta hasi zan biraka berriz, hil zaharrei hoska, negarrez, heriotzaren egarri, bizitzaren hondar aleak larrinean ehultzen ari. Tara, bidean, baldarno, mutiko bat guregana. Hark biloba, nik seme, ikus amonak, bertan gelditu eta haren eztizko irribarre. Laztandu du, pozak zoratzen, hi haut orain akust ongi, diotsa, hi haut bai halako, eta nire izenez igurtzi zuen burutik oinetaraino. Lehena zegoen orainaz, ele gozoka, biltsok mintzo beraz ziharduten, ene asaben lokarri zaharra, jaunari zor ez zen eten. Ordun eguzkiz jantzi zan asaba zaharren baratza, ordun zuhaitzak igaliz, ordun baratza leheneratu zan mugak berriro zabaliz. Ta lehen ikusi gabeko zuhaitz berri bat zegoen erdian, guzien buru, haren gerizak herri baratzak ezin hilkor egin ditu. Nire Tabor mendi, nire baratz zaharraren antzalda, egi, mami, bihur hadi, lehenaren muinak aldatu beza, baratz zaharra, baratz berri. Lauaxetaren azken oihua. Gasteizko espetxean 1937an. Zubillagartar Karlari. Goiz eder honetan erail behar nabe txindor baten txintak gozotan naukela? Hel naiten leihora begiok intz gabe. Gorbei barna jatork kainoihots itzela. Hor hegazkin hegak hodei lapur doaz. Gu dagotzon baltzak odolez dakustaz. Euren oin aurrean beredin gudari. Gazte argi horreik eutsi lur amari. Bera baizen onik ez dauko ludiak. Baina jaun altsua, orain ken nahi nozu? Bildots baten antzez lotuta naukozu beharren nauenean neure aberriak. Haren deia dantzut arma hots larrian. Iskilu tarteko distira bizian mendi goietan heriotz betorkit. Bertan eder dira azkenengo hatsak. Arte adartsu babestoki bekit. Neure gezi meioen heriotz zauria. Txastau dagientzat etsaien erranak. Zuzentzaren maitez bil diran semeekin isuri daidala bizitz iturria. Lurra estal bedi odol larrosakin. Gozo eta eder gizonen kopetan, aberri opazko heriotz mosuak. Zauritu horreik zut, horra mendietan aintzak zabal ditu esku argituak, hortxe jausi nedin. Eta azken orduan, laztandu nahiela, arnasa estuan, garaitz abar bila datozen zaldiak. Eta begi honen laino leihartuan, tinki igaro beitez gizuren argiak. Esku zurbil honek, ahul luzatu bediz, eutsi zagientzat ikurrin donea. Askatasun hatsak betiko bil zagiz. Hantxe makur zaite, oi buru nerea, geure lur amaren basarte gozoan. Eta anai maiteok, eutsi borrokari, inoiz hilgo ez dan euskoren amari. Itxaropen hauxe sork bekit gogoan. Jauna, heriotz hau arren emostazu. Koldarrentzat itxi larrosen usaina. Askatasun deuna bial egistazu. Atzindu nahi dot ba arrotzen iraina. Gorputz honek bakez atseden dagian herri askatuen egun handirarte. Gudan jaus nadila zuzentzaren alde. Ez hormaiatzez, goiz eder argian. Eta bake deuna sortuko denean, neure hazur hutsak besteekin batu. Heresi gurenaz lagundu bidean hobi bakar arte. Baina arren, bukatu oroigailuaren maitasun itzala, Kristoren gurutzat, beregan ditxarot. Josuren fedea besterik ez daukot. Herri zintzo honenak zaindu dagiala, hil gintzanen hatsa, hil gintzanen hala. Mendi goizalearena. Estepan Urkia Lauaxetak zuzendutakoa, bera jelkide eta abertzale bezala Basaldugatar Kepari zuzendutakoa. Mendi heze ikurriñ eder, aske nahi zaitut aisian, 10 gazteren lerdena makila luzez bidian. Mendi bitxidor berdiok, arein orduaz kantari, dana emon behar jako maite dan askatasunari. Eta isil dago arratsa, Euskadiko lur gainean, 10 gazteren lerdena makila luzez bidian. Gaztedi horren didarra bai dala didar zoria. Aberri baten saminez urduri dabil herria. Askatasun goialderuntz sugarra dira basuak. Sugarra basuak eta zilar argia itsasuak. Orduan oste aldrea aberri minez kantari, dana emon behar jako maiteen askatasunari. Gazte horreik goruntz duaz, abesti eta ikurriñez. Lainuan baino tiro hotxak, bedartza dager odolez. Ikaraz duaz usuak, mendia dago isilean, 10 gazteren lerdena bizitza barik lurrean. Eta iluntzeko bakian, norbaitek darrai kantari, dana emon behar jako maite den askatasunari. Gora Euskadi askatuta! Bueno, zorionak danai, eh? Zorionak. Seguraski ja kontuatuko zineten Antton Valverde dago gurekin, gero berari galdetuko diogu, ze berak kantatzen duenean Antton errezago ematen du. Baina <laughs> irakurtzen hasita ba, zailagoa da, ez? Baina Antton Valverderi omenaldi txiki bat egin nahi diogu. Izan ere, Lizardi eta Lauaxeta olerkiak hein handi batean ezagutzen ditugu, ba, Anttonek berak musikatu ditulako. Eta ibili dalako Euskal Herri luze zabalean kantatzen, ez? Baina berarekin hasi aurretik, kontuatuko zineten olerki bakoitzaren ondoren, txalo egin ditugu, ez? Ez dakit hola egiten dan. Gehiago ematezun bertso txapelketa bat, ez? Eta gaur gurekin badago bertsolari bat, Aitor Mendiluze, eskertu nahi diot, bihotzez, gurekin gaur egotea, eskatuko diet ezkerrak botatzea. Paper mutuak bihur daitezke hiztunak, brodatzen bazaizkie hitz tinta belztunak. Lauax eta Lizardi hitz horien jostunak, jantzi ez ditzakenak sentitzen ez duna. Bi itzalak sentitu nitzake atzean, bi jenio zirenak hitzen jolasean. Orain denak hegatu daitezke haizean, hitz zaharrek hitz berriak erditu ezean. Baina nork egin ditu hitz horiek harmoni? Nor jarri dio aire gure arnas honi? Eskerrak ematea dagokit Anttoni, bertsozale bezala zordun natzaioni. Baina ez al ginen zerbait ospatzen ari gu, Euskararen eguna abenduak 3. Jauzirako aukera bere opari du, baina konpromiso bat exijitzen digu. Beno, arratsalde on guztioi. Lizardi eta Lauaxeta poeta handien obraren irakurketa ondoren hitz batzuk esatea dagokit eta ohore handia da niretzako horrela izatea. Beren olerkiei barrutik atera zitzaizkien neurtitz haiei ahotsa jarriz, bizi egin dugu neurri batean haien espiritua. Euskadiri zioten, barkatu, eh? Atzetik esaten didate mikroa ez dakatela oso ondo. Bueno, bere olerkiei barrutik atera zitzaizkien neurtitz haiei ahotsa jarriz bizi egin dugu neurri batean haien espiritua, Euskadiri zioten maitasuna, aberriari askatasunari ziotena. Lauaxetak bizia ematerainokoa izan zan, Lizardik aldiz bere onena eman zuen, eta hori gizalege handiz. Biak abertzaleak, biak euskaldunak eta jeltzaleak. Lizardi Gipuzkoako Buru Batzarreko burukide izanez, Lauaxeta gudari, eta biak kulturbidari. Euskara ez zuten nolanahi erabili, artearen hegaletan mendi garaietara igo zuten gure hizkuntza. Heriotzaren aurrean eta askatasunaren aldeko borrokan gizatasun betea ateratzen zaio Lauaxetari,. Lizardik aldiz urtaroak ezin ederrago kontatzen ditu. Euskadirekin Euskadi maite zutela erakutsi ziguten eta ondare hori utzi. Euskara ezinbestean. Hitz batzuk hartuko ditut gaur Sabino Aranak pentsatzen zuenaz, Koldo Mitxelenak dio euskarari dagokionez Sabino mugarria dela, haren aurreko aldia dagoela eta haren ondorengoa euskara euskal nazioaren kausaren ardatzean jarri zuelako eta Eusko Alderdi Jeltzalearen bidez mugimendu bat sortu zuelako. Sabino Aranak orain mende eta laurden zioen euskarak zernahiri buruz hitz egiteko gai bilakatu beharra zegoela, baserri eta arrantza munduaz, eta gainera ogasunaz, ekonomiaz, politikaz, literaturaz, teologiaz, filosofiaz, hizkuntza modernoa eta jasoa, hortik zuela euskarak etorkizuna. Lizardik poesiaren mintzairaz esan zuen orduan ere euskara atzeratea eta bertan behera uztea nahi zutenei erantzunez. Nik hizkuntza larrekoa nahi, haunat ere noranahikoa, jakitegoek igoa, soina zar beti berri gogoa, azal horizta muin betirakoa. Bazekiten haiek herri baten arnasaz ari zinela, baita Antton Valverdek ere. Jose Mari Vélez de Mendizabalek egindako elkarrizketa batean, honek esaten dionean Antton Valverderi, euskara euskal nortasunen oinarritzat duela, Antton Valverdek erantzuten dio, nik ez dut sekulan dudarik eduki, euskara euskal nortasunaren oinarria dela, nik uste dut hizkuntzak batzen gaituela eta euskarak egiten gaituela euskaldun. Espainolizatu nahi gaituztenek oso ondo egiten dute euskararen kontra jotzen dutenean, ondo dakite zertan ari diren. Euskara galduko bagenu, geure nortasunaren portzentaje handi bat galduko genuke. Antton Valverderi asko zor diegu euskaldunok Lizardiren eta Lauaxeta poeten obrak beren bitartez ezagutu ditugu gutariko askok. Nik hala egin dut behintzat ikastolan. Anttonek entrebistetan kontatu izan du bere aitak, Antonio Ayalde margolariak, euskara 40 urterekin ikasi zuen euskaltzainek. Brahmsen musika jartzen zuela magnetofoian eta haren gainetik Lizardiren poesia irakurtzen zela. Lauaxetari buruz aldiz, Valverdek hau zion, Lauaxetarekin gertatu zitzaidan Joxan Artzeren Isturitzetik Tolosan barru libururako azala prestatzea nahiko konplikatua zela, eta gure inprenta enpresatik agertu zen zer nahi zuen adierazteko. Muntaketarako ekarri zituen argazkien arteko bat Lauaxetari zegokion, garai hartan pertsonaia madarikatua, ezkutukoa eta inork gutxi ezagutzen zuena. Fusilatua izan zela eta ezer gutxi gehiagorik genekien. Orduantxe izan nuen Lauaxetaren berri zehatzagoa eta harenganako gogo bat piztu zen nigan. Handik gutxira, Etor argitaletxeak liburu bat atera zuen Lauaxetaren poesiekin. Hura hartu eta mila aldiz irakurri nuen. Eta poemaren bat musika jartzen hasi nintzen, pianoz lagunduta. Horrela atera nuen 1978garren urtean Lauaxeta deitu nuen diskoa. Eta gu, zorionekoak Antton, bi poeta handi hauek musika jartzeagatik. Historian zein sartzen den pentsatzen hasita bururatu zait gauza ederra dela euskal kulturaren arnasa hartu duen pertsona bat eta aldi berean geure kulturari arnasa eman diona guri dagokigun historian sartu dela, gure herriaren historian. Beharrezkoa izan dugu Antton Valverde gure klasikoak ezagutzeko eta gozatzeko. Musika berezia, ederra eta kantu eta era dotoroarekin jantzi ditu. Lizardiren eta Lauaxetaren olerki lirikoak eta hunkigarriak. Urte ilunetan izkutuan isilarazita egondako poesiak bizia antzaldatzen dute mintzo haiek argitara atera zituen Antton Valverdek. Hala ere, ez dira izan bi poeta hauen obrak musikatu dituen bakarrak, askotan Carlos Jimenezen laguntzarekin. Txirrita, Orixe, Xabier Lete, Gabriel Zelaia, Joan Mirande, Lertxundi, Itxaro Borda, Jule Goikoetxea, Tere Irastorza, Mikel Eragur, Meabe, Arantxa Urretabizkaia, Arkaitz Cano, Salbatore Mitxelena, Imanol Irigoyen, Juan Cruz Yguerabide eta Bitoriano Gandiagak besteak beste lista osatzen dute oraingoz. Euskarari, Euskadiri emandako guztiagatik, bide honetan gidari eta lagun dugun Antton Valverderi, gure denon esker ona. Mila esker, Antton. Emozio bat da eta horregatik. <laughs> Zerbait esateko eskatzen diate, ez dakit zer esan. Hasteko, hau entzerrona antzeko zerbait izan dela. Benetan ez den ginen horrelakorik, horrela izango zen dela. Bueno, mila esker denari, nik ez dakit zer esan. Egin duten lana egin dut, horrela behar nuelako, ez, derrigorrezkoa zen niretzako, kantak egin, herriko poetak hartu, haiek musikatu eta zabaldu. Eta hori. Eta gaurko nik ez dakit, honek omenaldi antza dauka, eta ni nago ez dakit zer esan, ez dakidala zer esan. Mila esker denoi etorri zaratelako eta parte hartu duzenai, zorionak. Momentu batzuetan ez behin bakarrik, emozionatu egin naiz, nahiz eta mila aldiz entzuna eta landua izan, poemaren bat, zuen ahotsetan aitu eta emozionatu egin naiz. Bueno, eta besterik ez, eskerrik asko. Tolosari txapelaren herria esaten diote eta gaur ez zea Tolosatik jungo txapelik gabe. Eta nahiko genuke hemendik aurrera ere musika idazten jarraitzea eta boligrafo on xamar bat ekarri dizugu zuretzako. Eskerrik asko. Bueno, venga. Kantutxo hau, Xabier Letek kantatzen duen kantu bat, musika Carlos Jimenezena, eta letra aldatu diogu, eta da Pello Esnalena, andoaindarra, eta lau ardatz ditu. Euskera, Euskadi, auzolana eta esperantza. Aber gustatzen zaizuen. Mendi, ibai, itsaso, lur eta baserri, harkaitz haran eremu, auzo eta herri, haur gizon emakume, gizartea berri, iragan zahar eta etorkizun berri, dena zara Euskadi, malko eta irri. Irri poz begirada, eskari eskaintza, negar kontsolamendu, bultzada ekintza, amets kolore soinu eta argi printza, Euskaldunon arnasa, Euskaldunon hitza, dena zara euskara, zubi eta giltza. Haizeak garamatza lau haizeetara, barnea hotxak biltzen lur sustraietara. Euskadi maite dugu, Euskaldunak gera, zatoz, zatoz gurekin herriko plazara, auzolanean dena ederragoa da. Egun sentiak pizten digu zeru muga, bihotzak erakartzen gertu ingurura. Helduko ahal gera azken helburura, amets zirudiena, amets eder hura, esperantzari esker gaur geure esku da. Bueno, eta hau danak abesteko, eh? Nei ez utzi bakarrik berriz, eh? Venga. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera. Venga, ondo izateta. Biziaren egoen, sentimentuzko bertsoak zuten. Plazetako kantari, bakardadez josia, hiltzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinazez ikasia, ikasia. Venga gora! Nun nago, zein larretan, urepeleko artzaia, mendi hegaletan gora, oroitzapen den gerora, ihes eta joan nintzana. Nun nago, zein larretan, urepeleko artzaia, mendi hegaletan gora, oroitzapen den gerora, ihes eta joan nintzana. Hesia urraturik, libratuen kanta, lotura guztietatik, bizitzaren mugetatik, aske sentitu nahirik. Azken atxa huela, bertsorik sakonena, inoiz esan ezin diren, estalitako egien, oihurik bortitzena, bortitzena. Nun nago, zein larretan, urepeleko artzaia, mendi hegaletan gora, oroitzapen den gerora, ihes eta joan nintzana. Nun nago, zein larretan, urepeleko artzaia, mendi hegaletan gora, oroitzapen den gerora, ihes eta joan nintzana. Zorionak, Antton.